Koldo Zuazo, zergatik zen beharrezkoa Euskara Batua 60. hamarkada bukaera hartan? Bueno, hizkuntza erakusteko behar ziren arau batzuk, behar zen euskara orokorrago bat, desetxekoa, eta azken batean ikastola eta eskolagoiek izan ziren eragile nagusiak. Eta ideologiek ez duten zerikusirik izan? Bai, duda gabe. Momentu horretan agertu zen abertzaletasun berri bat edo, eta horrek 7 herrialdeen batasuna aldarrikatzen zuen, eta 7 herrialde horietarako hizkuntza bakarra, ez? Bueno, ez zera aipatu duzu aldekoen arrazoietako batzuk aipatu dituzu, kontrakoen arrazoiak zintzu ziren? Kontrakoen artean ere badia 3 multzo nagusi, bata Eliza, gero bazegoen ere ideologia bat, eta gauza da Aranagoirik esaten zuen herrialde bakoitzak bere nortasunari eutsi behar ziola, eta hizkuntza ere nortasun horren parte zen. Eta gero badago 3. jende multzo bat, euskeraz mintzatzen zena, baina idazteko eta frantsesera edo gaztelania jotzen zutenak. Eta horiek ere zuten beharrezkoa ikusten Euskara Baturik. Koldo, uste duzu Euskara Batuaren alde eta kontrako jarrera horiek gaur arte iraundutela? Nik esango nuke ez asko apaldu dela, ez? Batez ere ikusi denean behar izana zegoela. Gaur egun irakaskuntzan dabiltzanak, edo administrazioan, edo itzultzaile dianak, edo nik uste denok onartzen dugula. Euskaraz idazten dugunak, euskaratik bizi garenok, bai. Bertzalde batetik, zuk ekarpen importantea egin diozu hain zuzen ere euskarari, Bonapartek egin zuen euskalkien mapa hori gaurkotu berrikusiz, ezta? Eta gainera ekarri dituzu, ezta? Bai, hau da Bonaparteren berzino labur bat. Hau da nik prestatu dudana, 21. mende honen hasieran. Eta ikusten da zenbait aldaketa badira. Mendebalekoa berdin gelditzen da, Zuberakoa ere berdin gelditzen da, eta aldaketa batzuk hemen gertatu dira. Gipuzkoako euskara hori zabaltzen ari da, Euskara Batuaren eraginez, ikastolan eraginez, eta Nafarroako euskalkiaren eremua txikitzen ari da, gehien bat euskara galtzen ari delako hemen ekialdean galdu. Pirineotatik, ez? Galtzen ari delako. Eta gero hemen iparraldean ere ikusten da Lapurdiko eta Nafarroa bereko euskara elkartzen ari diala, da lehendik datorren bilakaera bat. Eta etorkizunera begira, Euskara Batuaren alde egoteak suposatzen du euskalkien kontra egotea zure ustez? Inundik inorra ez. Euskara Batua da euskararen zati bat, behar duguna zenbait alorretarako, idazteko edo 7 herrialdetako euskaldun mintzatzeko, eta euskalkiak dira tokiko mintzairak, ez? Nahi badugu euskara osasuntsu egon, sartu behar dugu buruan hizkera guztiak egon behar dutela osasuntsu.